2009ko martxoan Elorrioko udalak Saharako Auzer wilaiako Milek dairarekin adiskidetasun hitzarmena sinatu zuen. Hitzarmen horretako ardatzetako bat herri saharauiari laguntza eta sostengua helaraztea zen. Horren baitan eta saharauien delegazioko kideen deiari erantzunez, udan aurrak hartzeko kanpainari ekin genion. Proiektu hau, gerraren irrazionaltasunak erbestarazi dituen herri guztiekiko elkartasunaren benetako ikurra da. Bakearen, justiziaren eta askatasunaren aldeko aldarria da. Saharauiek 33 urte daramatzate basamortuan bizi izaten. Algerian dauden kanpamentu batzuetan errefuxiatuta. Eta han, inguru horretan hasten dira hango ume hauek. Oporrak bakean proiektuaren helburua ia 500 aur saharauiei basamortuaren gordintasunetik urrun uda Euskal Herriko familiekin batera igarotzeko aukera ematea da. Saharako basamortutik Tindufera, eta Tindufetik Loiura. Bidaia luzearen ostean, azkenik, iritsi dira gurera, Elorriora. Nekatuta, baina irrikaz. Eta guk, besoak zabalik hartu ditugu. Bi hilabete eman dituzte bertan. Eta denbora horretan, Elorrio ez ezik, beste herri eta leku batzuk ere ezagutu dituzte. Hondartzan ibili dira, itsasoan eta igerilekuetan murgildu dira, mendian ibili dira. Eta batzuek, elurra ere ikusi eta ukitu ahal izan dute, beren bizitzan lehenengo aldiz. Oso polita izan da. Aurroiek, une batez, aske izan eta aske sentitu dira. Une batez, gozea aztu eta bakean bizi ahal izan dute. Herria mila bider zeharkatu dute bizikletaz. Gora eta bera, goizetik gauera. Eta lagun asko eta asko egin dituzte. Esku utxik etorri diren arren, bihotza alaitasunez beteta ekarri dutelako. Esan daiteke hartzera ez, ematera etorri direla. Eurekin gauza asko ikasi ditugulako. Ramadana zer den ikasi dute batzuk. Txerrikirik ez dutela jaten jakin dugu. Jasaniaz ere hitz bakan batzuk ikasi ditugu. Eta eurek euskaraz ere bai beste batzuk. Trukea oso aberasgarria izan da, zalantzarik gabe. Eta zoriontsu ikusi ditugu, barrezka eta pozik. Eta eurengandik hurbil egon garen guztiok ere alaitasun horrekin kutsatu gaituzte. Orain lodixeago daude. Azala dizdiratsu daukate, hortzak konpondu dizkiete, eta milak abentura dituzte kontatzeko. Bi hilabete izan dira bai, eta pasatu dira. Azken astea urduri eman dute, etxera itzultzeko egunak zenbatzen. Eta azkenean iritsi da eguna. Etorri zirenean ekarri zituzten motxilatxoak poltsa handi bihurtu dira itzuleran. Kotxeetan sartu
eta aireporturako bidea hartu dugu berriro. Badoaz. Eta benetan espero dugu eura guztiak eta beste batzuk ere bai, datorren urtean berriro ere Elorrioko kaleetan ikusi ahal izatea. Itxarotea geratzen da.
Xukran. Eskerrik asko. Datorren urterarte.